Nere Arrieta, 54 urte, Bergararra. Esklerosi anizkoitza gauza txar asko ditu, eta bakarra ona, jende askok duela. Ikerketa informazio gehiago guretzat. Ezagutzen diren 7.000 gaixotasun arraroek ez duten abantaila da hori. Nerek displasia fibrosoa dauka, 7.000 arraro horietako bat. Bere 2 makuluekin geneukan zain, gorla gainean. Oinez ibiltzeko darabilena eta Xabi senarra. Berak eta bere gurasoek duela 50 urte izan ez zuten babes eta informazioa eskaini nahi dute sortu duten elkartean. Gustora ezagutu nuen bere esperientzia, eta oraindik eta gustorago hartu genuen kafea denok batera. Elkarrizketan ez nintzen ausartu zenbait galdera egitera, eta zelako poza esan zutenean, nere gaztetan bere lagunek egiten zituzten gauza berdin-berdinak egin nahi izaten zituela. Barruko indarraren boterea, mugak muga. Arratzalde hon ere, eskerrik asko Altsasu elkartearen Gorlanda hon elkarte honen atiak zabaltzearen eta baita zure esperientziako kontatzera etortzearen, animatzearen. Zer da displasia fibrosoa? Displasia fibrosoa da hezurretako gaitz bat. Azur normala, zuntzeunez ordezkatzen da, eta horrek sortarazten dau azurra ahulagoa izatea, auskorragoa, min kronikoa, mintxua da, eta kasu grabenetan garezurra afektauta dagonean, itxu gelitzu zeinke edo gorra bebai. Eta gaixotasun honekin batera, beste gaixotasun bat bebai lotuta dago, ez da, Makuhn-Albright sindromia. Makuhn-Albright sindromia da displasia fibrosa, azurretako gaitza, orbanak gorputzean edo alterazio endokrinoak baldin badare, horretako nasketa bat baldin badago, orduan displasia fibrosa bihurtzen da Makuhn-Albright sindromean. Neri diagnostikatu zuzten gaixotasuna 5 urtekin, ze nere gurasoak eta nere amuna konturatu ziren, ibiltzen kojoka hasi nitzala. Eta orduan, hasi ziren, peregrinazio bat, ez? Medikuz, ze daukan nere alabeak. Eta azkenean, diagnostikoa izan zen hasiera baten tumor bat zala. Nere gurasoak entzun zebenean tumorra, tumorra beti asoziatzen dugu gauza txar bat, eta gero, hilin zeikezula, ez? Hortik, azkenean, azken finean tumor bat zeda askunde anormal bat, ez? Orduan, esan zotzenean tumorra, mobiltzu zien askoz gehiago, eta lortu zeben biopsia batin, eta jakin izan zeben displasia fibrosa naukala, ez? Nik ez naiz akordatzen hasierako momentu horrek, gogoratzen ez detaile batzuk, adibidez, nire lehenengo radiografisia, ez? Eta pixkatxo bat barragarrixa, baina, 5 urte naukan, eta nire diagnostikoa izan zen Naparroako ospitale batean, ez? Eta, nik ez nekixen gazteleraz. Eta, sartu zoztenan bakarrik, nire gurasoak kanpoan, nian etzan da maixan, eta esate zoztamen enfermeruak. Ahora va a salir un pajarito. Eta nik esaten, eta oin, hortik goitzi txori bat urten eta pikatzen bost. Eta, esaten, holako gauzak ez, eta azkenean, esan urten radiografizia, zetxizio, nengoan mugitzen, pentsatzen hortik txori bat atera biazala. Holako gauzak akordatzen ez. Akordatzen naiz ospitalian egote ginala, eta gendela gela bakoitzean igual 5 neska hemen, eta parian 5 mutil. Eta, kriston barria botatze egin bala. Eta begira, suerte txarra izan eban, ze biopsia inda gero, mediko batek altxatu ninduan oetik, eta kamilara pasatzen uzkoan ja etxera juteko azurra apurtu inzan. Eta horri hasi izan, nire historia guztiak hasi ziren horrez, austurak eta... Lehen komentatzen zenuen, 20 ebakuntza egin dituzula, ez? 20 ebakuntza, ze azkenean azurra biguna da, orduan tendentzia dauka doblatzera, eta azkenean estres horrekin puskatu itxen da. Batzutan itxen dabe ebakuntzak hori ebitatzeko,
azurra mantentzeko zuzen eta ez apurtzeko, eta bestatotan apurtu itxan da berez. Bai, eta esaten zenduan asko femurrian. Azkenean, gorputzaren pisua horre aguantatzen dalako. Bai, azkenean kargako azurrak die, eta nik badaukate displasia fibrosia femurrian, tibia eta perone, daukat garezurrian, daukat besuan, daukat saietzetan, mandibulan, daukat toki askotan, baina azkenean arazo asko emondoz femurrak, bai, kargako azur badalako. Eta nera bezarua, lehen esaten zenduan, ez? Azkenean normaltasun bate beti amets, ez? Bestia irbiratzen. Bai, zubekin nahi dozu izatea nera bezanean, eta gaina ikusten dugu, ez? Neskak beti dare jantzitza modu baten, gaur egon, ez? Bueno, beti danik eta mutila, bebai, dana diek alkamonia jartze zurixa, prakak ez dakizela. Claro, ni bebai nahi neban orduan nire lagunen bezala jantzita joan, eta nire lagunen bezala gauzakin, saiatzen nintzen, baina, claro, nik naukan orduan 9 zentimetroko dismetria bat, hanka batetik bestera, claro, nik juten nintzen olakotako batek. Nauka, zauan Luis Mari Lonbide, oin ez da bizi, baina berak itxezostan zapatak neurrira eta zien benetako artelanak ziren, baina, claro, 9 zentimetro hanka batetik bestera. Eta nire laguna erabiltzen baldin bazeden prakamotxak eta edo gona motza, nik bai ipini nintzen erropa horrek, baina, karo, esan ikusten esan zapatia. Ordean, hor pasatzen duzu epoka bat, pixka zaila, kostabitxe jatzu hori dana eta segaitxin ni daukat hori, ez? Edo ebakuntzak, ailegatzen daudia, dana piztinara, eta nik, dana zikatrizez beteta. Daukate hemen, belaunetan, atzian, bizkarrian, eta esaten duzu, danak dauzke holako hankapolitxak, eta nik, danak zikatrizez beteta, eta gaina hankian motxaua. Eta, karo, jazteza hor mutil batzuk gustatzen jatzu, eta, karo, zuri ez dotzu ebeiratzen. Ez dakit, ikusten dabe, daukazula hor arazo kojoka zabizela gainera, bueno, hortxe pasatzen dozun ikusten dut pertsonalki igual batxe bat, ez? Eta nik ikusten dut importantia dela, Mikel, aurrak preparatzen jutia momentu horretarako, ez? Eta gaur egun hainbeste hitz egiten den laguntza, psikologoen laguntza hori, eta nik uste dut gertatzen junbia gazela umiak prozesu horretarako, ez? Danak ez gazela berdinak, danak gazela desberdinak eta bakarrak. Nik uste dut hori dela, mezu hori transmitu du biola gizartea, ez? Danok ez berdinak, bakarrak eta errepikazinak. Nire emaztian osaba bat maisua da, eta beti anekdota berdina kontatzen zigun, nola autismoa zeukan ume bat sartu zen bera zegoen eskolan, eta esan biharrian, zelako marroia, zaten zen, ze aukera politxa daukagun, bestiek ere ikusteko ume bat, pixka desberdina dana, daukala zerbait, baina balio alduana, balioak sortzeko, ume horietan, eta batzuetan, Markel Ibizakarrak esaten zian, perspektiba kontua ere bada, arazoak edo aukerak ikusten ditugu, egia da, erreza dela esatia beste bati zer dan arazoa eta zer arazoa dana igual aukera badala, baina perspektiba horrek lagundu ezak, eta laguntza psikologikoa ze importantea da, edo komponente hori hartzia hor gaztientzat. Zuek elkartia ere nahi nuan komentatu, nola elkartia sortu dezuten, laguntza psikologikoak ze papel jokatzen du hor diagnostikatu berria dan entorno batentzat? Guretzat oso importantia da. Gu momentu honetan gure elkartiak ezin dugu emon laguntza psikologiko hori. Azkenean laguntza psikologiko hori emoten dau taldiak berak, ez? Zatxik ez dauku funtsik hori, baina poliki-poliki hori da gure bidea, ez? Psikologo bat eukitzea gure taldian. Danoi pixkatxo bat alkuak emoteko eta pertsonalki laguntzeko, ez? Eta hortarako badare beste elkarte batzuk eta baliatzega beste elkarte batzutaz bizkat laguntza hori lortzeko, ez? Baina, ikusi, oindala, justo joan zan hastian, larun bat eta igandean inginuan gure bigarren kongresua eta izan zen
webinar bitartez, zuzenean izan zen emisioa, baina webinar bitartez, eta guk esate ginuan, zelako importantia dan, mediko batek diagnostikoa emoten da benean, momentuan bertan, ipini behar dotzala. Berak ezin balin badotza esplikau, zedan gaixotasuna zetxik, badakigu 7.000 gaixotasuna raro darela, eta mediko batek ezin dituala danak ikusi, hori jakin da, behintzat, eta ez balin badagai informazioa emateko zetxik ez daki, gaixotasun hori buruz, behintzat saiatu, topatzen, igual bizita horretan ez, baina horrengo bizitarako elkarte bat. Lehenengo elkarte bat, elkartean lagunduko dutza benetako informazioa ematen. Eta bigarrena laguntza psikologiko bat, gaixoarentzat eta familiarentzat. Eta elkartearen kontua segatik, oraindik, ondiokan, badare mediko batzuk, eta tristia da esatia, ez di asko, baina badare mediko batzuk esaten dutzena gaixoei. Nik ez dakiz edan displasia fibrosa, edo Makuin-Ulrich sindromea, eta begiratu interneten, ez jauna. Ez begiratu inoiz interneten. Inoiz, hori da mezua, inoiz ez begiratu interneten. Daren argazkiak ez dabe balio, oso itxusiak, eta dagoen informazioa ez da zehatza. Zein da elkartien lana, informazioa zehatza emotia, ahalik eta zehatzen eta lagundu. Bai, niri diagnostikoa etorri zitzaidanean interneten bilatu nuan. Medikuari ez nion ulertu, zer zen enfermedad desmielinizante, eta orduan ikusten dituen gauza bakarra gurpildun aurkiak zian. Eta pentsatzen nuen hori izango zela nire bidea oso azkar. Eta suerti auki nuen lagun neurologo bat etorri zala, eta arek esplikatu zian, hau eta hau. Bale, orduan ez da zuzenian gurpildun aurkira. Bai, hori da diagnostikoa, ez da moten dutzuenean, esaten dutzu, diagnostikoa, eta esaten dutzu, daukazu gaixotasun, lehenengo gauzea, gaixotasuna. Eta bigarrena, da arrarua, eta dauka izena displasia fibrosoa, edo bestein edozein gaixotasun. Jazta, jazto zuntzuten ez zebe geixa. Ja, zure burua blokea hoitzen da. Nik hori ikusten dut, nire gurasoa pasau zebelako hori, eta ikusten dut elkartera datozten familia gandik, ez? Ja, ez da behentzuten, ezin da behentzun, blokea hoitzen die, eta naiz da esplikau, zedan ez da beulertza, ezin da beulertu. Ezin da beulertu bere semero alabatxo bati hori gertau zekien. Ni nire gurasoen paperian jartzen naiz, bi alaba dauzkadala, eta nik nahiago dut nik eukitzia esklerosia nizkoitza eta ez nire alabetako batek. Eta susto hori nik gurasoeri emaniena, nahi gabe. Ostras, gogorra izan behar da, eta hori entzun izun ere bai, ez? Faktorian egin zen duen elkarrizketa hartan, nola gurasoek gaur egun oraindik ere sustua ere badaukaten gorputzean, ez? Bai, gaizki pasatzen dabe. Gure, nik deitzen da benean elkartera nik hartzen dut beti nire telefonoa da. Eta lehenengo hitzak izaten die, diagnostikatu dozte gaixotasun hau, edo nire semia, edo nire alabai diagnostikatu dotze, eta azte gaitze egiten, eta segitxoan askotan negarrez azten die. Behintzat, badauke bestekaldian norbait ulertzen dabena segertatzen jakon, ez? Bazten die negarrez, eta kontatzen da, eta nik entzun itxen. Azkenean biala pixka da soltauz. Bota, eta azkenean, nik kontatzen dutzetena, azkenean dano jaiotzega, ez da zuen kasuan bezala gero sortzen den gaixotasun bat, ez? Guk jaiotzatik gaixotasun honekin jaiotzega. Eta jazten izenean azaltzen, lasai, poliki-poliki, bideratuko, mutikua, inbiadien analitikak ingo ditugu, hartu beharkin badabe medikazio bat hartuko dabe, eta ekidituko ondorioak, eta dana. Eta pixkanaka lasaitzen hasten eta kasu batzutan askotan barrezka bukatzen dugu, ez. Hori politxea da. Norbait daukasunean bestaldean entzuteko gaidana eta ulertzeko ze daukasun. Eta gurasoen kasuan nik ulertzen dut diagnostikoak eragiten dutzen zirrara hori, ez. Komentatzen edan faktorian bebai, nire gurasoei galdetu, oin dauzkat 54 urte, noin dala 4 urte galdetu, zela bizi izan zeben nire diagnostikoa eta bixak negarrez hasi, ze ez zeben ulertzen, ze gertatzen zen, ze gaitxin nengoan gaixorik, eta
Eta hori dana gogoratzen berriz negarrez haste zian, ez? Tristia, pixka tristia da, baina huelti emon biajako hori da nahi. Eta bizitza bera da, ez, horrelako txia, ez? Bai. Esan nahi dut, oso zaila da bateron bat jaio eta hiltzen den momentura arte eserrez gertatzia. Kontua ez da gaixotasunen edo istripuen apologia itia, da gertatzen dela. Bai, gertatzen dela eta buelti emon behar dutzaula horri, ez? Bai. Batzutan ez dela erresa, Ez da erresa. Nik hori onartzen dut, erresa. Eta lan honen helburua ez da lesiorik ematia. Ez. Baina, bueno, nik bai sinisten dut, azkenian, esperientzia hauek, bai zuenak eta bai nik ikusi detenak, nire kasuan, laguntzen didala, eukitzen esperantza bat, bizi daitekela. Badago telebistan persona bat daukana esklerosian izkoitza, Bob Pop, eta arek esaten du, batek ez du amaitzen gurpildun aulkian, batek aurrera egiten jarraitzen du gurpildun aulkian. Eta hori entzun nunean izan zen, ostras, bai, arrazoia dauka. Zenik pentsatzen nuan, gurpildun aulkira jatzerakoan, jazta. Hortxe amaitzen da, ikitxo, ez da ezer gehiago, ez da, jarraitzen da. Eta zure kasuan nola ikusten duzu zure gaur egungo bizitza? Ikasi dezun horrek danak, perspektibak, denborak ematen duen perspektibak, indartu zaitu nolabait etorkizunari aurre egiteko? Aurre, esan nahi dut, bizitzeko, Bai, bizitzeko. Nik usten dut baiet. Nik usten dut, lehen komentatzen ginen bai, ez? Eta zuk idazte zinuan beste egunean, zure Twitterren, eta azkenean guk gure bizitza osoan harri asko dauzkagu bidean, ez? Harri asko topatuko ditugu, bat txikixea izan leike, eta gainetik pasauko da, pixkat ondixea bali bada igual salto ingo zu, eta ondixea bali bada saiatuko za zeharkatzen, ez? Azkenean, ikusten dozu gaizala, ez? Olako oztopoak pasatzeko. Batzutan zailtasun gehiagokin, bestatutan gutxiokin, zailtasun asko daukasunean laguntza eskatuko dozu, eta hor dago zure familia, hor dare profesionalak, hor dare psikologuak, baliabideak dare, ez? Laguntzeko salto itxen, baina zeharkatzen dozu harri hori. Eta horrek emoten dutzu pixkatxoa konfiantzea zure buruagan, ez? Esaten dozu, nik zeharkatu behar inbaldin bot, hau dana, gai naiz aurrera jarraitzeko, eta beste edozein arazo etortzen baldin bada, gaizki pasauko be bai, edo nire semiai zerbait gertatzen bajako, edo nire senarrai, nire gurasoei, momentu txarra pasauko ditut. Claro, baietz, honek ez tozko emoten eskudo bat edozein gauza pasatzen da nerako, ni naiz superheroi bat, eta danai ingotzat frente, minek hartzek ez. Nik hartuko mina, jauziko naiz lurrera, ikutuko lurra, eta poliki-poliki hasiko naiz gora, eta gora. Nik uste hori emoten dozkula pixkatxo bat, ez, indar plus hori igual. Pasatu izan hortikan, eta nik uste dut importantia dela atzera begiratu eta ikustia, nondin datorren, ez? 20 ebakuntza pasatu ditut, ja, 21. pasatuko dut. Bai, bildurrakin sartuko naiz kirofanora. Inevitable. Bai, baina pasauko da, eta aurrera jarraitzeko. Eta mina dagonean, pasauko da, bai. Eta beste pauso bat emango. Nik zuen da, ikusten detena da, zuen elkartiak eta zuk egiten dezun lan hau diagnostikatu berria dan, familia batentzat, ze importantia dan, realitatea hobeto ezagutzeko, ez? Edo, hau horrela izan daitekela, gaur egun. Etorkizunean ezin da jakin, sendabidea topatzen baldin bazaio, edo bueno, baina badagola bizitza on bat eramatea, ez? Bere mugekin, baina beste batzuk beste muga batzuk dituzte. Eta igual, zuk beste indar bat ikusi duzu hor daukazula, aurre egiteko, ez? Bai, hola da. Azkenean, arrazoia daukazu. Lesiorik eman gabe, inori, baina nik horrela egin dut. Nire horrela egin du aurrera. Zuri balio badizu, ikusi, ez? Bai, badago hor euskeraz esaera batez, lepoan hartu eta segi aurrera, holan inbio pizkatxo badanok.
aldan neurri xamentzat. Bai. Eta beti esaten dut, beti ezin baldin baduzu bakarrekin eskatu laguntza. Eskatu, ez euki lotzia eskatzeko laguntza. Beti egongo da norbait laguntzeko. Beti. Bai. Baina batzuetan kosta egiten da. Eskatzia, bai. Eta gizonoi gehiago. Bai. Ez dakit. Hor badago igual muga bat, ez? Bai. Oso ondo, eskerrik asko Nere, placer bat izan da zurekin hitz egitea, Niretzat be bai, Mikel. Eta ondo joan dadia. Eskerrik asko.